Bai? Egunon lastana, zelan? Nor zara? Ezkerreko oinarekin altatu zara, ez da? Askatzeko behar duzuna goian dago. Esnatzeko ordua da. Domeka goizak gogorra dira, etitzin. Okerreko bidetik zoaz, Domeka da mutil, joan Elizara. Hau ez da nire giltza. Txiri, txiri, pitzin, gauzak ez diraen erraz lortzen. Adela jotzen ari zara. Benetako giltza lortzeko, arrantzatu beharko duzu. Benetako giltza lortzeko, arrantzatu beharko duzu. Eta aldatzen badizut? Erdu ona!